sustatzeko erabiliko genuen. Jarraitzen proiektuak izanik, urtero ez dela bukatzen proiektuak finantzatuko dugu. Baina hemen dator arazoa. Proiektuak aurrera joan ahal izateko prototipo baten beharra daukagu, eta buruak enpresa mundutik gatozenez, gaurkoan hemen gaude zuei proiektuak kezten, aberazun ematen duten diguzuen, espero. Laburbilduz, Xafla, euskal hizkuntza eta kultura sustatzeko asmoarekin sortutako egitasmoa da. Guk horren asoziazioa